600 urte inguru kostaldean zen gertatu. Itxas gizon zahar batek behintzat hala zidan kontatu. Enbatitzela gaztelugatzen, untzi eder bat zuen hondatzen. Euskaldunontzat barruan altxorra hundiak eizek hartzan. Igazudako goiz batez, eguzkiaren lehen printzez. Jo nuen itxas barrena, bihotza dardara eginez. Murgildu nintzen ur gardenetan, harakatu ongiare haitzetan. Han zegoen tinkaturik, goroldioak estalirik. Indar guztioz bultzatzen, altxor kutxak zabaldu nuen. Atzera egin ninduen, uin handi bat altxatu zen. Inorez zapaltzeko gogoa, zapalduak ez izatekoa. Hau da gure urguilua, altxor guztien iturria. Eta hola ez pasan, sarnezatela kalabazan. Ipuitxit barregarriak kontatu nizkizuen plazan.